Kirol txapelketekin eman zioten hasiera berakatzeguneri, besteak beste, sake, eskupilota eta hokei partidak egon ziren. Goizerdian berriz, sokaren kalejirak hartu zituen kaleak. Edadetuen egoitzatik herriko plazaraino joan ziren makina bat lagun. Dantzatu ondotik, Lamuza Parkeko herri bazkarian hartu zuten parte 350 pertsonek. Arratsaldean aldiz, umeek hartu zuten protagonismoa. Gainontzekoek dantza plazan igaro zuten paskalostea. 7:00 hitzordu bikoitza iragarrita zegoen, kantukada eta zagartu ikuskizuna. Agurtzane Intzaurraga Orozkoko antzerki zuzendariaren gidaritzapean jende ugari elkartu zen herriko plazan. Kantukadak ere txaloka abesten eta dantzan jarri zituen jaikuadriak. Iluntzen musikatuen baitan Igor Arzuagaren taldea taularatu zen Aldai plazan. Gaueko ekintza nagusiak ordea, kuadrigak eta zumba izan ziren. Partaideek zenbait proba gainitu behar izan zituzten Zumalakarregi etorbidean. Umorea eta aldarrikapenak ez ziren falta izan. Izaskun del Cerro Urduñarrak itzi zuen berakatzeguneko egitaragua, txosnaguneko zumba saioarekin.